Garai honetan, gero eta pasahitz gehiago erabiltzen ditugula zerbitzu ezberdinetan, eta esaten digutela, pasahitz horiek seguro izan behar dutela, ezberdinak izan behar dutela zerbitzu ezberdinetarako, eta ondo zaindu behar ditugula, hau da ez ditugula papertxo batean idatzi eta eduki behar, pasahitzen kudatzaileak oso erraminta baliagarri izan daiteke. Pasahitzen kudeatzaileak nolabait esateko dira kofre bat edo baul bat irekitzeko daukagula pasahitz maestro bat eta behin hori irekita barruan aurkitzen ditugula gure zerbitzutarako pasahitzak. Beraz, gogoratu behar dugu bat eta besteak barruan eukiko ditugu. Bat hori, lehenengo hori, noski, seguro izan behar du. Bi, horietako bi zerbitzu aurkeztuko ditugu hemen. Badira gehiago, eta hongo dira gehiago, ere, onak direnak. Hemen aurkeztuko ditugu oso valoraziona duten bi sistema ezberdin. Lehenengoa, LastPass Manager. Hau da, aplikazio bat, nabigatzailean erabiltzen dena. Nabigatzailean edo gailu eramangarri batean app baten bitartez. Last Manager databasea gordetzen da interneten, beraien zerbitzarietan. Eta guk irekitzeko gure pasahitz maestroa izango dugu. Badauka doaineko bertsioa eta badauka premium bertsio bat ordaindu beharrekoa, aukera gehiagorekin noski. Bi kasuetan, daukan berezitasun bat, zera da, badaukala ematen duela aukera pasahitzak partekatzeko, beste erabiltzaile batekin. Aurrekorrean ez da gomendagarria, baina hainbat inguru profesionaletan gomendagarria izan daiteke, zerbitzarietako pasahitzak eta horrelako gauzak norbaitekin, erakundeko beste norbaitekin partekatua izatea badaezpada zerbait gertatzen den. Ez ustekoak hobe da ez gertatzea, baina datozenean hobe plan B bat iukitzea. Kipaz berriz, ordenagailuan instalatzen den aplikazio bada. Bertan izango dugu, bertan gure ekipoan izango dugu databasea, eta bertatik kudeatuko dugu. Badago aukerare, pendrive batetik erabiltzeko, eta bar. Eta badaude, bestetik gailu eramangarrietan instalatzeko aplikazioak ere. Posible da, databasea gordeta izatea, adibidez Google Drive-en kontu batean. Kasu horretan, posibili izango litzateke, bai gure ordenagailutik eta bai telefonoko aplikaziotik irekitzea. Kipaz, doainekoa erabatea.